Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala, ospatuak izateko. Erruki, jauna. Kristo erruki. Erruki, jauna. Erruki dakigula jainko guztizatsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoiuz. Izan dezagula beti jauna zure izenarekiko begirunea eta maitasuna. Ez baitituzu zure eskutik behin ere uzten, zure maitasunean sendo jarri dituzunak. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Erregeen liburutik. 18 urte zituen Jekoniasek, errege aurkira igo zenean, eta 3 hilabetez izan zen errege Jerusalenen. Nehusta zen amaren izena, Jerusalengo Elnataren alaba. Jaunari atsegin etzaiona egin zuen bere aitak bezala. Orduan, Nabucodonosor Babiloniako erregearen gudariak etorri ziren Jerusalenen kontra, eta hiria inguratu zuten. Nabucodonosor Babiloniako erregea bera ere etorri zen hiriaren aurrera. Gudariek hiria inguraturik zeukatela. Orduan, Jekonias, Judako erregea, Babiloniako erregearen eskutan jarri zen, bere ama, morroi, agintari eta irenekin. Eta Babiloniako erregeak preso hartu zituen. Nabucodonosor erregearen 8. urtea zen. Jauretxeko ondasun guztiak eta erregeren jauregikoak eraman zituen. Salomon, Israelgo erregeak, jaunaren esana betez, jauretxerako egin zituen urrezko ontzi guztiak hautsi zituen. Erbestera eraman zuen Jerusalem guztia, agintari eta buruzagi guztiak 10.000 bat, arotz eta olagizon guztiak, tokiko behartsuak gelditu ziren bakarrik. Nabucodonosorrek Babiloniara erbesteratu zuen Jekonias, Jerusalendik Babiloniara erbesteratu zuen errege, bere ama eta emazte, iren eta herriko ondizkiekin. Eta beraz guztiak, 7.000 bat, 1.000 bat arotz eta olagizon denak gudurako trebeak. Babiloniako erregeak, Jekoniasen ordez, haren osaba Matanias jarri zuen errege, izena aldatu zion eta Sedezias ezarri. Jaunak esana. Erantzun salmoa. Atera gaitzazu jauna gaitzetatik. Hene jainko atzerriak etorri dira zure arlora. Zure jauretxe santua likistu dute. Jerusalem ondakin eginik utzi dute. Zure morroien gorputzak eguratzeko hegaztiei eman dizkie janari. Jauna zuekin Jesu Kriston Evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan Jesusek onela esan zien bere ikasleei, neri jauna ari zaizkidanak ez dira guztiak sartuko zeruetako erreinuan. Zeruan dagoen nire itaren nahia egiten dutenak baizik. Egun hartan askok esango dit. Jauna, ez alginen zure izenean profeta izan. Ez algenituen zure izenean deabruak usatu. Eta zure izenean mirari asko egin. Orduan esango diet garbi. Ez zaituztet behin ere ezagutu alden igandik gaizkileok. Beraz, nire hitz hauek entzuten eta betetzen dituena, bere etxea arkaitz gainean eraiki zuen gizon zentzudunaren antzekoa da. Egin zuen euria, etorri ziren uholdeak,
atera zuen haizea eta jo zuten etxe hura, baina ez zen erori harkaitz gainean oinarritua baizegoen. Nere hitz hauek entzuten dituena eta betetzen ez, bere etxea hondar gainean eraiki zuen gizon burugabearen antzekoa da. Egin zuen euria, etorri ziren uholdeak, atera zuen haizea, jo zuten etxe hura eta erori egin zen, eta handia izan zen haren hondamena. Jesusek hitzaldi hauek bukatu zituenean, jendetza hura harriturik zeukan bere erakutsiekin. Itzal handiz erakusten baizien, eta ez idazlariek bezala. Jaunak esana. Jesusen ezaugarrietako bat, bere itzala izaten zen, bere autoridadea. Hain zuzen ere, denek aitortzen ziotena, baita bere etsairik handienek ere. Halako itzal berezia zeukan, bere koherentzia alde batetik, bere diskurtsoaren barne koherentzia handia zelako, bestetik ere, gizakiarentzako beti mesedegarria zelako, berak erakusten zuena, baita ere, berak esaten zuena kunplitu egiten zuelako, modu hortan bizi zelako, eta azkenik halako ezaugarri bereziak ere burutzen zituelako. Eta horrek denak izugarrizko autoridadea ematen zion Jesusi. Eta modu hortan erakusten zuen, esaten digu, eta ez farisearrek eta idazlariek bezala. Haiek ez zeukaten Jesusen autoridade ez da pixka bat ere. Horregatik, ohartzen gera, Jesusi jende asko joaten zaiola entzutera. Ez denak bere jarraitzaile bezala, baino bai jende asko joaten zela berak erakusten zuena erakustera. Eta gaurkoan, batez ere, bi gauz aipatzen dizkigu Jesusek. Aurreneko gauza, zeruetako erreinua aipatzen digu. Nolabait ere, ez inor ikaratzeko, Jesusen borondatea, Jesusen helburua sekulan ez da ikara sentiaraztea, baina bai erantzukizuna. Ohar gaitezela, gure bizi hontan egiten ditugun gauzak ez direla indiferenteak jangoikoarentzako. Saiatu beharra daukagula, justizia, ongia, mesedea modu hortan jokatzen. Jendeari laguntzen, jendea maitatzen, Jesusek erakutsitako bideetatik ibiltzen. Eta ez injustizian, edo zapalketan, edo besteen kontra, edo hamar aginduen kontra bizitzen, eta Jesusek nahi du modu hortan bizi gaitezela. Saia gaitezela, gure ahuleziekin, gure mugak hor izango ditugu, baina beti nahi du erantzukizun hori senti ezagula. Baina ez ikaraz, jakinik beti, bera prest egongo dela barkazioa emateko, barkazioa eskaintzeko, bihotz-bihotzetik eta oz-ozik gainera. Eta bigarren gauza, aipatzen diguna, horren inguruan ere, lotua dagoena, da beste metafora polit bat. Jesusek metafora asko eta parabola asko ere kontatzen ditu. Eta gaurkoan metafora hau oso esanguratsua da, eta esan genezake hango geografiari erreparatzen badiogu ohartzen gera garrantzi handikoa dela. Eta esaten du bere etxea harkaitzaren gainean, arrokaren gainean eraikitzen duena, eta alde batetik hori jartzen du, eta bestetik hondar gainean eraikitzen duena. Leku guzitan oso importanteak dira zimenduak, baina esan genezake han are gehiago, hondar asko dagoelako, toki asko halako seguridaderik ematen ez dutenak konstrukzioan. Eta horregatik Jesusek hori konparatzen du bere hitzak entzun eta betetzen dituena, edo saiatzen dena behintzat betetzen, hori da arkaitzaren gainean bere etxea eraiki zuen gizakiaren antzekoa. Eta bere hitza entzun baino kasurik egiten ez duena, bat ere garrantzirik ematen ez diona, hori da hondar gainean eraikitzen duen gizakiaren antzekoa. Hoixe da Jesusek transmititu nahi diguna. Ze garrantzia duen bere hitza entzutea eta kunplitzen saiatzea. Ez dugu, akaso beti lortuko, baina bai pentsatu beharra daukagula garrantzia handia daukela kunplitzen saiatzea. Berak erakusten diguna.
eta berak eskatzen diguna beti guretzako mesedegarria delako. Gure hobe beharrez, nolabait ere, hitz egiten digulako beti Jesusek. Eskatzen diogu, saia gaitezela beti gu arrokaren gainean eraikitzen, arkaitzaren gainean gure etxea eukitzen. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu gaurko egun honetan oso bereziki sinisteko zailtasunak dituzten guztien alde. Jesusekin pertsonalki topo egiteko aukera izan dezaten, eskar ezaiogun jaunari. Eta gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu. Gaurko meza santuan bereziki, Andres Zestau eta Jose Joan Larralde. Jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten, eskar ezaiogun jaunari. Entzula eta honan bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Onartu jauna, eskaintzen ari geran, bake eta gorespen sakrifizio hau. Garbitu eta berritu gaitzala, gure bizitza osoa, zuretzat opari atsegigarri izan dadin, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jainko ahal guztidun beti ireko horri. Ez duzu gure gorespenen beharrik, baina zure doaia dugu zuri eskerrak ematea. Gure kantuek ez dizute zuri haintza handia gutzen, baina bai guri salbamena ematen Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, santu eten gero guztiekin batean, goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen dugula. Santu, santu, santua, dira guztien jainko jauna. Zeruruka beterik dauka, zure bizima. Jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazua da santu ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleen zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik. Hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz eskerrak emanez, bere ikasleek eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik. Hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna,
zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kariza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean, zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin. Florentzio gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak. Bereziki Andres Zestau eta Jose Juan Larralde. Arritzazu zure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guk guztio betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizadi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita ahal guztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zure altzara, santua izan zure izena, etorri zure erreinua, egin zure naia zegoak bezala gurrean ere. Eman dituzu gaur egunotako bidea, barkatu bezala, guk ere gure zorrean batantzen egon ezkero, eta ez duten tatera eman, atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik emai duzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zure da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bidutza. Zukentzen ezin duzu bekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bidutza, zukentzen ezin duzu bekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bidutza, zukentzen ezin duzu bekatua, nahi duzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotza ona munduko pekatuak entzen duela zoriontsuak jaunaren maila deituak. Baina esatu nana.
Egin dezagun otoi, Kristoren gorputz santuaz eta odol baliosuaz berritu gaituzu jauna. Egizu misterio santu honetan parte hartzeak ekar dezaigula egiazko erospena Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna, zuekin bere ikaz aitzatela jaiko guztiadunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak zoazte jaunaren Israel,